Horazio Argaratentzako lehengo aldixa da Korpuso egun honetan mesia eskaintzia, Horazio. Bai. Beste aurreko 2 urtetan ezin izan da, eta aurten bai egualdixa, bai dana laguntzen dut aurrera goiaz. Bereziki zen mezu emango dozu? Behar degula hau dena ere seriedadean, karnabal batez bihurtu, baizik eta jendeak oinatiarra bizidea barrutik, hori ezin daukatu, bai familia aldetik eta batzuk ere asko beintza fede aldetik, eta guri dagokigu zaintzea tradizioa, baina gaurkoan ere egitea. Eta gaurkoan ere egiten ari gara izan ere lehenengoz, emakumezko anderoak izango ditugu prozesioan. Bezenek izen, baina hau dira sendotzako taldetan dabizen neskak, eta Pragako Jesus Aurtxoa beti jende gaztia eraman dabe, eta aurten berai tokatu zaie. Eskerrik asko, Horazio. Ez horregatik. Korpus eguneko egun handia aurten bai, behar den moduan ospatzen dute oinatiarrek. Korpuseko prozesioan, minutu gutxi barru 300 pertsona inguruk parte hartuko dute. Eta hemen atzean ikusten ari zareten moduan dagoenako San Miguel jasten ari dira. Gainera, prozesioa hainbat berrikuntzekin dator, besteak beste anderolanak emakumezkoek egingo dituztelako aurten. Zemos, zauz? Ondo, gogoekin. Hori da, 2 urte ostian, jente asko gerturatu da, jentea gogotsu dau, eta zeuritu gauzatzu aurten San Miguel? Bai, hori da, aspalditik bina hartien eroaten du, eta aurten nebetu gautzat, eta aurten behin inbieko. Trajeak, goraketan zinen, zenba pixekin eben eta? Bai, egiz esan, azkenien hau behin balioztien goguan gagaketan da, bai. Baina, garba aguantokula usteot. Beruari aurre egiteko zer da, burua hotz, akaso? Burua bakarrik ez, bestean aldan hotzen batia, baina, azkenien ez da, hainbeste ordu besta, eta aurretik ondo hidratau, eta zugu esan duzuna, apur bat aguantau, baina, eroten da, ez da bineko problemaik. Prozesioak hainbat aldaketa uki ditu azken urtetan, eta nola ikusten duzu bilakera hau? Ondo, azkenien prozesio bizi dauen gauza bada, orduan garbi dauena garaitza moldatu inbidala, eta iten dian kanbisuak konsensu, eta nik uste oinati alde hortetik ejemplo bat izan dela, ongi etorri zatia kanbisu horrek, azkenien gizartia moan aurrera inbiu, hau mantenitzea gura bu, bere barriztasun o beste gauza batzukin jarraitu inbiako da. Eskerrik asko Julen eta sorte on gaur. Eskerrik asko.
Irantzu Elortzak 20 urte daramatza orrazten, ilapaintzaile lanak egiten korpus egune honetan. Irantzu, 2 urteren ostean, gaur berriro hementxe lanean. Bai, aurten berriz behazten garien, eta jaba posturuak eta danak orrazten, aberrez sakun asketan orrazketia, eta abezel urteten dauen, ja goguak inartuko, danok. Zer moto orraztuko ikusu? Berez 13 bat, eta dia 12 apostoleta Jesu Kristo, eta pelukera profesionaleri maribiri txiko saia San Miguel, zorre komplikazio getxo dako, eta niatzen horuko ez pelukera profesionala. Baina amak ondo erakutsi zotzun. Bai, azken hainbeste urtean lanian ibilita, bai, eta bakitu atzenean etxekoak beteko kerrenak esaten dira, eta zorrotzan juzgailegen gauenak, hasek horretarako balixo izan oztan, ondo ikasteko. Baina hainjutako, amari hainjuzotzan, santu jastezianian emakumeak, orduan, zeu kofradaixako kide izango zinela? Bai, esan notzen erdi brometan bentzaurik ez ziala jantzeko, eta total, ondala 3 urte pandemia urtsuan hasi zian ja apostoluak jazten emakumeak, eta orduan baina kofradaixakoak esan notzen, amari hainjuzotzan, osak egin kofradaixako inbizara derri horreza, bale, hainjutakoa bete inbiar. Manu Egaña, kofradiako presidentia, aurten lehenengoz Jesukristoren lekuan, Jesukristo irudikatuz prozesioan urtengo da. Manu, ohorezko postua tokatu zatzu aurten? Ohorezko postua, azkenian eskaketan dana, eta beti plazer bat. Zerbitzuan egotia, eta kofradixak eskaketan dagoena, hoiz egin du, eta gustora egin du. Asteburu osoan zehar ikusitakoakin izango neke inoiz baino, indartxo dauela korpusan izaeria, oinetin badu fenomeno bat, benetan folklorea, erlijioa, kultura nahazten dana, eta kofradixa berabe bizi-bizirik dau. Bai, azkenian, nik uste dut 2 urte ondoren danok gauzela biharrian pitxoa bat berreskuratu, lehen geukan positibidade energia hori, eta korpus eguna hori isladatzeko eguna da, eta gero bai, bada egun bat, nun junta jendian, folkloria, tradizioa, 500 urteko ibilbide bat gure arbasuak hortxe eusela, eta gero erlijioa bai, azkenian hori gaur eguneratuz, baina bai erabat, bizitzaren misterioan aurrian, galdera batzuk itxeko bintzet. Izan aurten katekizizian eta komunizioa egin dauen artian, belaunaldi honek 2013an jaixotakoak desente izan dira. Ez dakit iaskotik eta kopuru gehiago altoa da, ez dakit igoera hori erreala da, nola ikusten dozu? Datorla belaunaldixa? Azkenian dana mouan garatzen doia, eta horbe, katekesia ezautu dana mouan, oin askotan hitz egin du barnekotasun eskola, ez? Azkenian leku bat nun norbera galderak iten dan, eta azkenian noski, Elisatik bai lagundu iten du galdera horrek iten, eta txiki-txikiatik hasita, baina txikina galderak iten dira moan, helduak bai, eta hor azkenian ni betik esan dut, da leku bat gehiago galderak iteko erantzunak dopaiteko baino. Aner eta Irati, zertara etorri zai gaurkoan Santanara? Ikustera San Miguel eta apostoloak zela jazten dian. Politia, Irati? Bai, asko guztaixak. Zenba gauza dakon, Pasau da gaur kriston berua. Eta zer da hemen gehien guztau izan zatzuena, jantzixak, pelukak? Guztaixak una gehien da karetak eta zela jantzixak eta zela jazten dian, eta bai Samielek zenbat gauzakoen bata bestean gainetik. Jantzixak politiak, Aner? Bai, oso politia dira.
Eguerdiko korpusetako prozesioa ikusteko jendetza batu da kale zarrean. Giro beroa, baina alaia eta herritarrek gustura hartu dute bi urteren ostean prozesioa berriro bertatik bertera ikustea. Jendetza zapatu goiztean batu zena Oñatiko plazan, oinatzen dantzak ikusteko ere. Gaurko momentu hau izaten da dantzarixentzako momentu berezia, ezta? Zeatik gustoren ekin duzu dantza momentu honetan? Bai, esaten da, azkenengo urtetan jentiako itxuri hartu dela zapatu goizian behatzien plaza etorri eta dantzak ikusteko, lehen etzala alako ikua, baina, egisa oso momentu politia bihurtu dela eta jentiak eta gehiago etorten dela dantzanek ikustea goizian goiz, eta gero auzotan dabe jentia desente bilen da orduan bai momentu politia dantza hilegu. Oso politia ederra izan da, benetan. Merezi do apurua goiztsua jaiki eta etortia. Urren urtian berriro hemen. Gainera jentia dezia iken eguen. Bai, hombre, claro, bi urte inbarik eta oina urtean doble disfrutau. Bueno, Xabier, gustau zatzu dantza? Bai, asko gustau zat, oso politiak. Denpora asko ikusi barik eta baina denporia zen urteteko. Dezia iken ez da, pandemiatik urten barik eta bestela zeu hemen zapatu goizian egon izan zara? Behin uste dut. Eta zelako saio politia eta zenba jende batudan, ez da? Bai. Zu dantzari izango zara? Ba, nahiko neke. Ozteke pasabitz ikasten? Bai, hori da. Egizia esan ni lehenengo aldizia enek isen, entzunda neukan goizian iten zala hola, baina sekula etorri bari neuen. Eta aurten esan do, gaina pandemia honen ondoren eta aurten eta bai, asko guztau xat, bai. Hori da, betian ekin ja, baina jende gutxi batzen zan, eta azken urtetan hartu dugu jarra eta jendetza batzen da hemen plaza. Bai, ni harrituta geratu nahi ze, amak esan ostan, egoten da jentia, eta gaur igualdi honekin, fango naiz eta egizia esan asko guztau xat, bai. Gu desde luego urtero etorten gara, urtero. Eta orduan geru eta jente gehiago etorten da además, eta dana oso politia. Guretako hau da bizitza. Dantzari xapezaten daue, eurentzako korpus osotik momentu, eurentzako berezixena edo hau izaten dela bizarko guna bai, baina momentu hau dela oso politia eta herritarrape geota gehiago. Bai, hori egisa da, Gaur igual beruatik igual gutxitzu hau, baina jente, Oñatik, beratziretan hementxe dau, porque gaina lehenengo kanpaiakin, botaten dau itxablerua eta azten dia justo orduen txedantzala. Osake, gure dauenak etorri ikustera, etorri behar da puntual, Dantzari xontzako be, momentu, esaleke kutxunenetako badala. Bai, justo, biligara komentaien 2012ko argazki bat edo ikusi du, eta plazia utzik eguen ordan dantza egin ganean da, onja azken alixan, merkaura dian jentia besti eta ja, iken da korro bat, eta berezia esaten da hor baia barik taula. Orduan, ondo gustora guretzako beso berezia, kanpaiak inazita importantia, gustora, gogotxu gauz hortako.
Honen bestez, Korpuseko prozesioari Oñatiko herriko plazan amaiera ematen dihar dute, hortxe San Miguelen azkenengo urrats horiekin. Baina agur esan aurretik, Zapatu arratsaldean bestelako protagonista bat izan zen, erraldoia, Sebastian Erraldoia, txikien gozamenerako. Domekan da Korpus ospakizuneko egun handia, Oinaz dantzataldean dako asteburu indartsua, bete-betia. Izan be pixu handixa hartzen da Oinatze Korpus ospakizunetan, eurendako jai berezixa izaten da, eta gainera, asteburuan ebaikotzetik Domekara bitarteko asteburu osua izaten da, dantzan iliken diana. Ebaikotzean, gaur hasi dira ikastetxetan, ibilidia goizian, herriko 3 ikastetxetan, eta lehen hezkuntzako eta DBH-ko ikaslei, euren dantzak eskaini xaue 3 dantza ikastetxe bakoitzean, mailako eta hoxe ibilbide hori indaue ebaikotzean goizian goizazita. Ikastetxeak eta gero baserri girotala befaten dira baita, baserriak befaten dira, hor taldeka antolatuta, baserriz baserri ibiltzen dira, makina bat pasatzen dituzte, eurei badatozela adierazi, kersketinak joaz eta korpusutako gonbidapen hori luzatuaz. Izan dago moduan, oinatzen dako asteburu betia aurretik, gaur hasi da oina ikastetxietan.
Eta ikastetxetan ibili ondoren, auzogunetara etorri dira, baserriz baserri, Mikel, hau da zuen ibilbidea urteroko ebaikotzetan, ezta? Hauxe urtero ikin duzuena. Bai, normalian behintzat, oin 2 urte arte izaten zen lehenengo baserritan, dago eskolatan, baina oin umiek gainean ez da oin ez eukitzen eskolek arratzaldien aldatu indu. Arratzaldien inbiaren eskolatako batek lehenengo eskola, eta oin bakoitza jabean rutiako oinatiko auzo bakoitzien, da baserri, tokaien dana. Eskerketan dago, hemen jauregin ikusi du, zela eskertu duen ez da bizikia, bestela baserria pikin bat astuta, euki ikula esaten dago eta? Bai, hori gisa da, baserri danak, akorda hoien di gaina, korpus eguna, azte dukara autokau hoien dela, eta boetiko galderak ez, haber zein ekin bideoen, egualdixa, danai preocupatzen dazti egualdixa, eta dauen beruekin, gaur galdera tema potentia da, bai. Bai, ez da, egualdixana, beruana, danon agotan dagoen. Bai. Zema baserri fazik jozue, Mikel, gutxura bera? Buruz ez da, hauzogune diferentia, orduan batzuk, guk tokaietxako murgixa eta olabarta, eta olabartako hauzoguni egiten du beste batzukin, baina, berroi baserritu gauko da bakoitzan dako gutxi gora bera, ez da gaiti. Bentzet gaur eratekoa eta jatekoa eta eskaini jotzue, ez da? Normalian egintzen dago eskertuko da gaur batez be eratekoa, ez da? Bai, dana. Jana, azkenien eguna bestela luz egin da, baina gaur biharrezkoa egati, ez bestela dauen beruakin gaizki pasaitxeko mura. Zuriz jantzitza, holak zuriz bakarrik ikustea be errarua da, normalian hemen kolore gorrixa edo urdina zure kasuan falta dira, baina... Bai, ez dakit, guk hola ikasi du, eta nik noian urtean eta nola inju. Eta lehen hau hola itxezela esango, neke baserrika zuriz, eta gero dantza itxeko orduan bai kalien da bai prosozinuan da korpus egunien, bai dantzako erropakin. Oso ondo, horra baserrire hurbildu eta kersketinakin basatu zila abisua, ez da? Hori da, hori jendu bai. Egunon. Kantzaixa. Bai.